Kaixo Txoriene, kaixo Ziguriturrieta. Kaixo Patricia Vitalia. Bauzkazu oporrak prest? 10 egun barru dira. Eta berdin zaite, ondoko auzora juten manaiz ere. Porretan. Bai, bueno, nik proposatzen dutzut, gaur Txorienetik bidai bat itxia, Suediara. Nola, hemendik mugitu gabe? Hemendik mugitu bai gure gastronomiakin bidaiatzen. Eta nola ingo dugu? Ba, ingo, aragibola batzukin, oso ospetsua dienak, badakizu, altzairu holan denda bat badauela, holan handixa dana. Bai, bueno, hori, zuk buruan daukotzuna. Ba, hortan, oso ospetsua dien aragibola batzuk, badauz, eta zerbitzatzen dienak patata krema batekin eta ahabi marmeladakin. Baina, a ber, txan, zerbaitean galdu inaiz. Mueblea saltzen dituzten toki batean errezeta dauzkate baita, beraien? Bai, bueno, jatetxia da, eta bai, janarixa saltzen daue, eta gainera holan, aukitzen daue izenak, armaixuak eta izenak, bitxiak. Bai. Bueno, beraiei imaginatu guk hemen jartzea zerbaiteri, ez dakit, erremolatxa. Mueble bati jartzen badio, ze izen bitxia dauzkan dena. Zeran ziren hori, rabanituak? Errefautxoak. Errefautxo armarioa. Ba, bueno, honen izena errezetia, Suedian, kotbular, eta guretako, aragigola, suediarrak. Kontakotzu zelan ingoiten. Ahabiak, laranja zukua, laranja azala eta azukria kasola baten botakau eta jarriko zu ertainan 15 minutuan. Tipulat txiki moztu eta errego zingou, ondoren aragixeatuekin ospinapurtxo batekin eta arrautzakin nahasiko ditugu, tipuleta baten berdiakin bebai eta bolatxuak ingo ditugu frijitu. Gero sartagin baten ingot bexamel bat, bertan sartuko ditut aragibolak eta zerbitzatuko patata puriakin eta marmeladarekin. Notizi txar baduka zuretzako. Zein? Azken berri bat. Zein baina? Suediara esko azpidaia gastronomika honetan. Ai, nora goiazoa? Turkiara. Turkiara? Zeratan Turkiara? Bueno, hau da, Suediako gobernuak tuit bat, txio bat atera omen du, esaten, non errezeta hau uste zutela beraien plater nazionala izala eta ez da izer. Bai. Bueno, ezala beraiena. Hau izan zen, Carlos Zazpigarrena, Suediako erregea, 5 urte hon zen, Errusiaren kontra izan zuten guda izan zuten, Suedia eta Errusia letxeka ibili ziren, eta Turkia aldera martxain zuen, eta handik beste gauza batzuekin batera errezeta hau ekarri zuen. Noski, gero moldatu inzuten beraien zaporetara. Baina hori oindala zenbat? Urte batzuk, pentsa, beraien errezeta, lehen guk esatu du, urteak pasadira pila bat, eta beraien hartu dute, baina jenteak esan du, nolatan da ezin da, izan da, gurea da, errezeta hau da. Bueno, jatorria orain bai, oso suediakoa da, oso bertakoa da, beraien etxe guztietan ohikoa da hau jatea, baina berez jatorrian, Turkiatik omen dator, bakarrik hori aldatzen zalan, eta gero Turkian jarriko daue. Hemen txerrikiri behintzat ez zuten abetzen. Ez hori argia. Ardia ero arkumea ero horrekin ez zuten. Bai, espeziak eta holako gauzak. Baina antzekoa zen, bestela, marmeladarik ez. Marmeladarik ez, hori ezkenean. Bitxu batek esan zoztan, ez dakit konta honotzun, ez dakit kamera aurrien edo atzian. Baina inauen Instagramen olako errezeta indiar bat kurriana. Eta batek esatu zoztan. Hori errezeta modernua da, ze tomatia dauka, eta tomatia Ameriketatik etorri zan 1492an da izatzen, hombre. Baina, 500 urte besterik ez dauka. Berria. 500 urte besterik ez dauzka, azkenean oso berria da. Horregatik galdetzen dutzun, ean noiz izan zen Turkia eta Suedian arteko, elkarbanatze gastrokultural hau. Bai. Kontua, batzuk azarratu inziela, eta ez da, hainbesterako? Ez gurea da, eta bai, oin. Beraiena, errezeta hau espreski gainea abia dituena, beraiena. Segia da gero ni pixka sartu naiz horre Turkiako errezetategian, da hemen Suedian borobi egiten dituzten moduan, hor Turkian zapaltxoa dira, pixka dira holan honek xerra errusiarrak egin zen dituena hamburguesa zapaldu hile bezala, gehiago olakoa izango zen, eta frigituta da, ez dago inguruan saltzarik, saltza gabe jungo zen, da bueno. Ordan, errezeta ezberdina dira, eta hau Suediarra. Argi dau, naiz eta igual jatorrixan Turkiakoa izan, Suediara joaten bazara, ze ni lagunekin joan binaz,
Laizzer, datorren urtean, baina bagabiz holan aputxo bat organizatzen eta. Sasoitan juteko asmoa dukazue? Maiatzan. Bueno, maiatzan ez da, eltxoekin da, uste dut garra goten dala inguru hor da. Bai, bastakigu, Estokolmora edo Malmora joan da, hor gabiz behitzen, eta argi dau, hango errezeta tradizionaltzat hartzen dala, ze jatetxe danetan, hor gomendaduzkuen jatetxe danetan eta agertzen da, menuan kotbular. Honek, aragibolak die gauza tradizionaletariko bat. Errezeta honekin, altzari enpresa handi honek, erraldoi horrek, izan zuen 2013an horrelako arazoren bat antzaz zaldi aragia sartu zioten, eta kontua ez da zaldi aragia ez da jangarria, oso jangarria eta zoragarria da, guk etxean, lehen askotan ermure juten itzen, naratik bazoen saltzen zutena, eta oin, aurkitzen dudanean erosten dut. Kontua da, ez zutela jartzen, ez zutela esaten, zaldi aragia erabiltzen zuten. Hori, supermerkatu handi baten bebai pasasan, ez itxen zituztela olako hamburguesa batzuk, eta notizian atera zien, zaldixakin itzen daula, eta jendia zauen, larritxuta, eta hori, ez da gauzia ez da zaldixan aragisa txarra dala. Jartzen badozu, osagaia. Txal aragia, zaldi aragia, ez da egitez borroa. Hora dirazten bada, ez da arazorik, baina saltzen botzue gauza bat, esaten dotzue eguneko un txal aragisa dela, eta gero beste bat saltzen daue, imaginau ez. Hor dau, benetan arazoa datorrela. Da hori, fraude txiki bat daula. Ez duzula esaten egia, eta hemen hau gertatu zen, da, orain egia esan, nik ez dute, ez ditu jane, ez ditu daztatu inoiz, aragi bola berezi hauek, eta gaur daztatuko dut. Hala ere, gure oso aragi bolan oso antzekoa da, gehien bat ez? Gehien bat nik pentsatu dela, eurak itxen daue anetakin, ezamiluarekin, eta nik ez duten ez aurkitzu kasunetan, betxu, atzoko errezetiekin kopisa ingotzut, eta jarriko tipuletan berdia, apurat freskua emoteko gure errezetiai. Orduan, hementxe jarri ditugu patatak. Gero, einbiot, gure marmelada edo. Orduan, hementxe, laranjana, biot... Asala bakarrik esan duzu, ez, zukua bai. Zukua bai. Bai, asalan zatitxo... Gero asalak kendengo duzula esan duzu, ez? Hori da. Behin egin da dagoenean, oso. Hori da, orduan, jarrikotzat, asalan... Pasati bi edo... Bai. Hau ez. Eta, hori gero beste bada, antza, abiak ere ez diela oso suediarrak, Nik abiak angoran ez dakiten. Baso pila bat eta daukie, nik, Finlandian ikasitxakua naz, Erasmusa ingauen, eta han, basotara eta, basoak eta pila bat dauzenez, pila bat guztetan jakie, hori fruitu gorriak eta biltzera joetie, eta holan. Ez dakit, igual, abiak bereziki izango di, baina... Nik alpeetan ikusi izan ditu bakarrik abia, eta, azkenean abia da, holako landare txiki bada, gero ez dakit, egia da, nik basatia bakarrik aurkitu izan ditu dala beti, eta alpeetan bai, eta ez dakit dana da, gero... Igual beixau masustak eta igual, erresaua danez abiak aurkitzia merkatuan, horrekin egin da famatua igual errezetia. Kontua da, nik horre, errezeta ondati tiraka eta nola Turkiarra zala eta jartzen du bai horrez, eta gainera, abiak ere, ez dira beraienak, gero ez da izan, ez dira, baina, zuk esan duzuna, Patri. Nikoa da, nik uste dut, errezeta bat toki batean egun urtean iten bada, bere ganatu aldutela, zei asko. Hemen txe, laranja zukua, abiak, laranja azala lehen, moztu dut baina oso lodixa zan, eta saiatu bizari holan... Zurixa. Zurixa hori ekiditen ze horrek emangotza, hori, beste zapore bat, holan, desatxe gina. Gero, azukria bebai, kasu honetan ez da bananakin ingauen bezala hor botaga hola berroa bestakit zemat, 500 gramo azukre, hau izango da bakarrik biko jarakatxo. Eta guarnizio moduan jan behar du, ez da marmelada izango horre, gero gordetzeko. Hori, eta bitartian, 2. zua piztuko bebai, eta hasiko gara tipula erregosten. Hori gero nasketari botako diozula, aragiari. Aragi bola nasketai. Gero, hau, etxetan eta bezala, errezetak aurkitzu ditut. Batzuk jartzen dauela tipuleta erregositxa, beste batzuk gordinik, hori, danetari dau. Zu etxean, zuk nola itxitzu zuen aragi bola? Nik etxean, niri gehien gustatzen zaidan bakarrik baratxuriakin eta perresillakin. Bai, arrautza eta hogi mamia ero bota aldiot, ero ez, eta esne pixka bat. Bikotea ez da inbaratxuri eta salea, eta kipula erregositan nahiago du. Zaten du, bere gatz asko botatzen dio lanik. Orduan, moldatu iten gara. Eta orduan botatzen dio, bere gatza normalean botatzen dio erdia, perresi gordina bai,
Eta ero kipula erregozi da. Betu. Tipulatzak izaten baitu, tipulatzak, berdi zait, Manik tipula erregozitxak asunetan, baina apurtxo bat, ez dotzat asko jarten. Eta ze patata mota jarri duzu hor? Ruset, Baraka, Desire, Duchess, Mona Lisa... Barakakua esan den dia hori. Zein? Aipatu daguna. Zeinik, Barakakua. Vale. Izena esan bizino. Ez, Baraka enak izen zala patata mota bat. Patata mota bat. Barakaldokua? Ez dut uste, nik uste dut hau ere izango zala handik ekarritakoa. Ameriketatik, baina, bueno, guk hemen Mona Lisa, gehien saltzen dana eta horre esaten du, sukaldari gustatzen zain moduen erregina zepixka danetarako balio du, Mona Lisa izango da, ez? Eta kebeka bai esku ikusten da, ez? Horre bisak nik esango nagoen izaten diala holan... Azkenean hemen pure patata, patata pure bat imar dugu, eta guk hemen almidoi asko behar dugu, eta horiek dira, almidoi gehiago izaten duten patatak, ez? Orduan, bueno, holan patata gero horrek gero nahi badugu esne gaina botatzen diguna eta hori gurina eta zurgatzea eta dana berenatzea, horrelako patatak erabiltzea ondo etortzen da. Etxean daukazuen edozein patata balio dizu, Lasai ez zaitezte erotu, bueno, patata txorienen bere egunean behin genuen patata frejituekin, hauek betiko litxarkeri moduan jaten dienakin horrekin ere patata tortilla gozoa idea badago. Poltsakoak. Lehen honaiz, honaiz behiratzen, poltsakoak horre patata dukate, olioa eta gatza, besterik ez. Batzuk beste batzuk... Baina, a ber, ondo daunena, normala, gero badaude bestatzuk, ez da egizen zaporetakoak, ez da izan. Baina sartu nahiz nahi eta patri honek patata izostuak. Saltzen dituztean, patata frejitu izostuak. Bueno, patata badaukat, Baina beste osagai batzuen artean, hori ore bat bezala da, ez? Ore bat, bueno, hor beste osagai batzuen artean, azukrea botatzen diote, almidoi ezberdina botatzen dizkiote, zaporea emateko gauza botatzen dizkiote, gatza botatzen diote. Orduan gero guk gatza gainetik gatz gehiago botatzen diogu patata hoiei. Eta azukrea zetako patata batzuei? Gauza askotan ez dauka zentzurik. Nik probatzen dituanean hor batzutan honek kroketak eta saltzen dituztenak, egindakoak horiek. Probatu eta zapore gozoa daukate, dultzea dira esatezu, baina ze zentzu dauka kroketa batean azukrea. Eta osagaietan sartzen zara, eta azukrea hor dago, eta bakizue, zerrendan, lehengoa dana, gehien daukana hori da, izango zan esnea, irina, ez da izan, azukera laugarrena ero dago. Hori da, azkenian, gure hauak eta gure osapaiek, gustatzen akela azukria da, orduan eurak badakixe eta apur bat jarritxa badakizu gero produktua etengabe jaten dozula eta etengabe erosten dozula, ez? Adikzio bezala, orduan kontu zibilibida horrekin eta osagaien artean azukria ukitzen badau, ekidin. Hori da. Te landaretik teina daratzen da, gero kafetik kafeina, eta patatatik patatina. Eta erremolatxatik azukria. Bueno, hementxe gure ahabi marmelada. Gutxinaka, kosinatzen. Patatiak bebai, denbora jarri hotzau. Eta hementxe utzikotzu zuri. Tipulartian agintzen hor. Kontuz, ta adibili, ez daitexen erre. Buelta eman behar diet? Ez, lasai. Bueno, zu hor kontuz ibili. Nik urotena da ez erretzea. Ez, bale, hau nire kontu. Bai. Bale, zuak eta nik manejatzen ditut, bale, nire, bale, hitxingo du pixat. Oso ondo. Eta ontsa hasiko gara, hau prestatzen, hori nahazketia. Horretarako, 250 gramo aragixeatua txalana eta 250 aragixeatua onena, txerriana. Hau turkiar bate, Turkian ezingo zan egin. Ez. Izango zan txala eta arkumia. Eta gero esaten daue, gaur, behitxu, blablakarrian etorri naz, hau kotxian, elkarbonatze duten kotxian. Hor jende pilo bat ezautuko zu, ez, Patrik? Beti berdinak, Bai, eta jenteak itzein egiten du bidai horietan, isili juten zaete, nola izatea? Danetatik dau. Zu gori, bidai bat hartu biosunean, olako webgune baten, zuk jartzen dozu, zelako musika gustatzen gatzun berbaitxia edo ez, horregatxe, da, zuk aukeratzen dozu, gurosun... Karta eskatu bat dozu gila. Hori da. Blablakar, ez dakizunentzako da, kotxia izorratu, ero ez daukaten entzako, ero ezin dutena mugitu, ez dakit, Bilbotik Donostira etorri nahi duzu, badao aplikazio bat, eta hor jendea, handik ona egiten duena bidaia egunero, ero justu egun hortan, jartzen du bere kotxea, eskura, ez?
txorinera etorten gara kotxe baten, eta hemen, informatikan lan itzen dauen tipo batek, beste batek onkologikoan, beste batek ospitxaleko, Donostiko ospitxaleko farmazian. Nik hemen itzen lan Miramonen. Osa, jende etortzen da, ordenailu portatilakin, eta zu etortzen zara, janariakin oan poltsa batxo bat. Hori da, orduan, danok elkarbanatzen dugu kotxia, eta, eta ordaintzen dugu, da, presixua bai elkarbanatzen da, orduan, autopistia, gasolina eta, danon artean pagatzen dugu, da, askotan, askoz be jasangarri xaua, bakoitza bere kotxien etortzea baino. Nik, ninaz, karneta ez daukan bakarra, baina bestik badauki eta kotxia bai badauki, baina nahi xau daue, hori danon artean etorri da, hori. Bueno, eta poltsikorako, jasangarri izateaz gain, nio oso ondo iruditzen zaitu hori gain. Jasangarria zure poltsikoentzako be. Eta baita, azkenean, Bilbotik ona autopista ez da gizematean dago, baina Durangotik ona ia 9 euro. Joan etorria, hoxe, 18 euro. Gasolina, gurpillak eta ez da gizer da, azkenean, dirua da, egunero etortzei behar baduzu eta holan, banatutako txan ondo irutzen. Argi dau. Nik hori ditut, 6 euro. Baina, gu honekin goiaz. Eta etorri zara ez da ditzeiten, eta berak ezagozta, gidarixak ezagozta esanotzat, behitxu, denda honetako aragibolak egin bitxut. Eta berak ezagozta, ni Suedian egonaz, eta han uste dut, itxen da bela, oreinakin. Beitu, igual aukiko dago, olako bertxio bat, edo oreinakin itxen dara. Guk, kasu honetan, horregatik, ez dugu ez oreinik, ez arkumedik, ez Turkiakoek bezala erabili bir. Beia eta txerrikia da, guk aurkitzu geiken, gauzarik erresena, pentsetan dut. Eta, oreina hemen zailago da, baina orkatza egia da, horre gure inguruan behintzat, ia, esaten azte bururo, baina askotan bai egoten dira, historiak eta botatzen, eta, saltzen dute, gero olako, hori albaitaria gana eramaten dute, analizatzen dute, eta gero ez dakit, arategiren bat seguru badagoela, saltzen duen. Ni badakit daola tipo bat, ematen dioten hemengo historia askok, basurdearena eta orkatzen da aragia, eta ero berak egiten ditu txorixoak. Oso goxuak. Ni daztatu ditut honek egiten duen basurdearen txorixoa, eta benetan tipo artista dela. Bitxu, pasoko estazu, kontaktua? Hori, patatetaz jarraitzen, karbohidratoa, araba dala munduko laugarren ekoizleak patatatan. Munduko laugarrena? Bai, ni arrutu, mundu mailan laugarren bada pixkat ez dakit, gero zenbake hori behiratu behar dugu ondo, baina nik uste dut ikusita Hego Ameriketan da zenbat egongo dan, patata kalidadekoa laugarren onenak Euskal Herrian daudela seguru. Hori seguro. Kantidadian ez dakit. Txikia gara, baina onak. Eta baki apresiatzen ona. Jarraitzu baino lehen, zigor, bakarrik derrezetea aurreratu diot, hemen txen, astu itxugu, aragixeatua, ogi birrindua, tipuleta, arrautza, eta ontxe, ikusten duzuen moruan, tipula ez da guzti zerregozita, baina... Puntu horretan nahi genuen. Puntu horretan nahi genuen, bai. Gero, geixau karamelazutu nahi badozu, ondo. Baina jendeak itxen dau, azkenian batzuk gordinik jarte dutzen tipula, indarrak entzeko. Bai, eta ontxe, aragibolakein, eta hemen frikitzuko ditugu. Kruntz ezai gustatzen. Ez? Zerbait koska egiten duten. Nik ezin dut egin ensalada rusiarrari kipula ezin digota. Beitu. Ez jake testurian gatik da orduan. Kruntzia. Ni hori entzun daita, kruntzi. Bale, hori. Hemen txe holan, bolatxuakein, eta ontxe pasako txugu sartaginetik. Hori, patatakin ezetan nahi nintzena, azkenean da, karbohidrato iturri garrantzitsua da, horre arroza hartua eta gariaren atzetik doa, baina askoz produzio aldetik eta hektareako bikoitza ematen du beste horiek baino, beste zerealek baino. Orduan, zenbat eta zenbat gozete ekin dituen patatak ez. Eta guztiz kontrakoa, Irlandan behira gertatu zen, han patatarekin inglesak eta kendu inzieten patata eta gozetea pasatu zuten. Bai. Ezkenean, gainera patatak bide da, ur gutxi hau zerealek baino, ez? Guretzako, jarriko ez da zua, mesez, zentzu askoz begeixa dauka, Araban, patatia landatzea. Bai, segun zez inguru dan. Arroza baino. Bai, arroza oin, Araban ez, baina Nafarroan ari dira ekoizten, ez? Arroza bada, bai, arrozan horre errigorako otzaran, kajan arroza bertakoa etortzen da, bai integrala eta bai
zuria, eta nik, urtero hartzen dut, eta ondo goten da, aurra argeraz ingurukoa, uste dela, eta danetik hau guk. Atzo esaten hemen jasangarria, eta Euskal Herria alde hortatik, nik uste dut, arraina badaukagu, itxasoa badaukagu mendia eta horre ardiak, behiak anagoa dana, oiuak eta hortik dana, baratzak badauzkagu, eta bila, Nafarro aldean zelako ustaz zoragarriak izaten ditugu. Oso ondo. Bale, hauek frijitu? Honek frijitzen. Gero patata puria falta jaku, hori patatak egin dauzenean hemen 6 minutu geratzen jake, birrinduko ditugu gurinekin eta esnegaiakin. Ikusten duzuen moruan, hau zen bademora egongo zan hemen. 8-10 minutu? 22 igual. Eta ikusten duzuen moruan, badabil, eta hor badauka... Pixanaka, hor bere ura zurgatuko du, gero hor geratuko da, konpotatzen. Gero eta denbora gehiago izan, azkenean gero eta trinkoa geratuko da, gero eta konzentratuago egongo da, eta hor bakoitzak jokatu aldu, nahi izanen duen bezala. Eta guk hemen jarraitzuko, honek aragibolak kosinatzen, eta igual bueltan egongo gara, purea egiten, eta saltza moduen bexamela esan duzu. Nekien bexamela zaukala, beitu. Hemen txegara bueltan, patatak egositxak ditugu, hemen txebe bai gure marmelada lodi-lodita gozo-gozo, berez, hone bixak gordeta, ingo bexamela, eta patata krema. Orduan, bexamela itxeko aprobetxau dugu aragibolak egin ditugun sartakinen. Hemen dauz aragixen arrastuak eta horrek bai emongotza saporia ona. Beraz, bertan egin gogu bexamela, bexamel bat, tradizionala. Gurina urtu, irina txigortu eta gero esniakin loditu. Orduan, gero, holan berezitasun bat, zuk ikuste dituzunean aragibola honeik, egoten die saltza marroiska batekin. Zebotatze dutzi olako aragi kontzentratu salda bat, koiara bat edo. Krema bada laulan kontzentratu. Bai, nik botakotzat olako salda laukitxo bat. Eta horrek emon gotza, kolore apurtxo bat, baina berez zaporia aragixena. Oso, Beraz, hemen txe, berez, hemen hori hartuko duela azkenean, kontutan izan da, aprobetxatu dugula, hor frijitu ditugun, aragiak frijitzeko erabili dugun olioa, ez? Hori da. Oso, ondo. Hori da, eta bitartian, Eta beste katxarro bat gutxiago zikintzen dugula. Ze hori nik zenbat aldizentzun behar esaten dugu, zenbat katxarro zikintzen dituzu, baina gero garbitu ditu denak, Nik zikin joa da garbitzen joaten naiz. Hori garrantzitsua da. Ez da zenbat katxarro, bueno. Zu garbitzu bizizu, orduan? Hori da, isilik. Lehenko metxokoan egon ginen, da ingen duen. Hemen nola ostrukan arrotzak da. Bai arabekin nuen, beste ostruka arrotza bat lortu dut, txikitxoa gaizkak egarri zen beste. Penaz geratu zik. Bai, baina jamanik ez, izan zen zerbait, laguna geratu ginen, da azkar egitean zerbait, eta naski bat egitea otu zitzaidan, da kuadriakoak ni agertu nintzen jun behar, baina agertu nintzen azken egon momentuan nire arrautzarekin. Eta eure beraiez euskaten prestatuta olako oiasko papar batzuk rokeforrera da. Abitu. Eta esan, uste diazu hemen asmakizun bat egin honekin da. Venga, fiatzen gara. Hartu, oiaskoa txiki nuen, rokefor saltza hori arrautze irabiatura bota nuen, sartai handi bat jarri gendun, egin gendun naski bat, azkenien ostrukaren arrautzarekin, eta rokefor ikutuarekin, da holan ataltxoak oiaskoena. Super gozoa geratu zen. Eta izan zen olako improvisazio askar bat, baina, txak, momentu batean. Hemen gure bexamela loditzen den bitartean, bexamelai ez dutzat gatzik bota. Azkenean, honek salda laukitxoak eukitzen dabe gatz pila bat, eta orduan, apurtxo bat orekatzeko. Eta bitartean ingo, patata krema. Orduan, patata krema, patata purea edo betikoa. Gujango gara gutxinaka patatak birrintzen, eta gero emongotzau, ikutu krematxu hori, gurin apurtxo batekin eta esnegain apurtxo batekin bebai. Oso, ondo. Beraz, hau, koipetsua bada, badauka, esnia behintzat badauka. Baina, Patri, kontutan izan da, errezeta hau, beraien hain dutela, nungoa da, Suediakoa da, ez? Baina notzaiten dagoenez. Suedia notzaiten da. Hori holan da, behitu, gu orain asteburuan Jordanian egon gara. Bai. Jordanian horrelako errezetarik ez du aurkitu. Azkenean, baina, hori bai, te beroa, oso beroa, bai, eta azukrea kiloka erabiltzen. Junitzen, Patreo, junitzen hango olako denda batera, janari denda batera. Eta, zezagoenan? Azukria hori zu nola saltzen duten? 5 kiloka edo. 10 kilokoa. 5 kilokoa zan txikia, ja, pixkat, zaintzen ari da jendea, 5 kiloko sakutxoak eta erabiltzen zituen. Ikusi nituenan, gozoan eta atalean daulan,
olako saku hundi batzuetan egin. Zer da hori, behituta, azukrea, 10 kilokoa. 10 kiloko sakuak ikusgarria. Gaitu nintzen, eta bero, egia da ez dala harritzekoa, ze, bueno, biharrasmoa badaukat, olako hango gozo tipiko bat ero prestatzea, eta azukrea badaukat, eta hango janditxun gauzak oso gozoak, baina esan dakoa, olako esne gainik eta olako gauza koipetxurik eta ez dugu aurkitu. Esnearekin bai, errezeta probatu genduen, ez, Alberto, arkumea gero esnetan egosita jaten dute, eta oso goxua, eta esan, nik kilo pare bat hartuta datorri naiz, Bueno. Onartzen dut. Zuk segitxuan erretze Bai, zera, egia kostatzen zaite, adinean aurrera goazenean lehen errazkentzen dituen horiek, eta bila geratzen dira hemen inguruan, eta... Bai, zera. Zingo dugu, gustora jaten dana, gustua geratzen da. Hori da. Bueno, hementxe, gure patata kremia. Bai. Hori da. Hementxe hartuko, sobratzen dana. Eta hau, loditxuko, loditxu, krematxu hau, ondo, apurtxo bat, gurina pomada eran, bai. Hau da, bigun eina, bestela bebai, espasane gurina bero egoten, patatan beruakin, bebai segitxuan urtuko zan. Eta esne gaina apurtxo batekin. Hemen patata purietan, bueno, egia da hemen askotakoak ditu, gurinarekin da esne gainakin niretzat onartu beharra dut. Asko gustatzen zait. Bai. Baina izan ditugu oliba olioa pixkat, baratxuri pixkatekin oliba olio hori horrekin hasi, zurgatzeko patata baita oso gozoa geratzen da, kurriarekin oso gozoa geratzen da, baita oliba olioa eta kurria bota ezkero. Boiurrakin bebai. Bai, gero arrautza gorringo, olioa eta bota beharrean, arrautza gorringo pareoa botatzen dizu, eta bere... Torreka gaina emango koloria bebai. Koloria ematen dio, krematxu usten du, eta ero badakizu batzutan patata purea labean lehen gare baten guk hau asko iten zan. Erre iten zan, da, olako gainerre geruza bat egiten da, eta oso gozoa, krematxu geratzeaz aparte, begietatik ere sartzen da zerbait bada, ez? Eta horrezien, lehen arrautzarena nik uste betiko klasikoa, esnea eta arrautza guk lehen beti botaten genion, eta gero hau izan zen gehiago, Martinek etekarri zuten, ez? Holan pixkat, Frantziatik etekarri zuten patata purea. Hor, gero teoria batzuk esate dute, guk gaur dugu moduan, betiko purea pasatzekoarekin itekoa, eta egia da, oso krematxu geratzen dela, irabia gailuarekin eman da. Hor, oin sukaldare beratzuk hori esate dute, oso elastiko egia geratzen dela. Hitza hori erabiltzen dute, elastiko egia geratzen dela. Elastiko egia? Bai, oso krema fina, ez dela textura ezberdina dala, eta ez dakiz zer, eta orduan, hobeto dala betiko irabiatu betiko pasa puriakin, ero puria pasatzeko gailuarekin egitea. Hor, zuek ikusiko zuen etxean dagoa zuena, bat azin beste... Zuek aukeratu. Oso geratzen da. Eta guro zuen hain. Orduan, hemen gure aragibolak. Gure marmelada, eta... Puria. Listo, irurak. Ezagiz, bere horrek esaten duenean. Jan. Atarako golan platertxo bat eta zerbitzatuko ditugu. Han itxen dauena, lehengo. Honek, aragibolak. Holan, oinarri bezala edo. Bai. Bitele galdera bat. Zuretzako aragiboletan razio bat zenbat izango zirate? Zer horrekin ere... Zu nolakoa zaren arabera. Alezeko lan jarritxu bezko, kolan. Hamar. Nire dako 5-6. 5-6 razio bat? Ze. Gutxi? Asko? Bueno, a ver, gero... Bueno, segun, a ver, nahi dut esan, Claro. lehenko plater bat egon bada. Gero hauek, guarnizioaren arabera, gu patata purea jarri behar diogu. Hori da. Guarnizioan arabera, lehen bateran arabera, postrian arabera. Nik uste dut, a ber, tamainoen arabera. Ze horbe badaude, egian da, artizau egindakoa, batzu die, tamaino bateko, bestatu txikiagoak, baina lehenko plater bat egon bada. Gero, holan, guarnizio, patata frejitxo batzuekin ero, nik 4-5 asko jota esango nuke. Hau, 4-5 asko jota, bai. Hombre, gero postrea egongo da. Nik ogi ekarri du geroko. Egongo da. Ogiakin, hau bustitzeko, beharko dugu ogia, ez? Bueno, niretako hau da pertsona batentzako, nik 7 jarri ditut. 2, 4, 6, 7. Esne gainakin, hola bexamelakin saltza moduan. Karo, eskaz Suedian utza asko itxen da. Orduan, bide dauena da, hau, koipia jatia da, eskenean, kaloriekin berotzen. Bai, eta honekin bestela gero fardo bolak egiten, ero fardua jasotzera. Bueno, hau idia, gure Suediako aragi bola bereziak.
Sardezka. Vitelli, sardezka eta labana. Ez duzu moztuko? Ez, laban barik. Ez ditut lan mokaduz jango, Baina niri holan guztetak sardezkakin itxia. Zu finetorri zara. Nego patata puria. Ni horrena bakarrik. Zelan? Ni melana. Ondo, goten jako. Gozua. Eta ber, marmeladakin. Hor da, unik pentsatot bitxiena, ez? Nik egia esan eiza prestatzen duanen etxean daulan, marmeladan bat beti ondoan jartzen diot, konpota bat. Baita ondo geratzen da, honena. Zer da? Gaztainena. Baitu. Zuk esan bitartean nik, bat oso jarri. Marmeladakin oso osua. Bai, eta razio bat. Ez dakit, lau izaten badien nik gozez geratuko nintzen, eta nik sartakin dana jango nagoen. Baina, lekua inbiot, zebentxe zuk beste resta bat ekartzen duzu, ez? Oixa. Oixa? Lagungarri bezala, ideala. Gaur bigarren plater moduan, esan dakoa, ogi bat ingo dugu, baslama ogia, eta hau da Turkian egiten da nolako, gure taloan antzeko opil, baina da opil bat, baina loditxua, eta berezitasun moduan sartaian egiten dela. Osaiak hau edia besterik ez. Beraz, laberik ez baldau txian ez da itzakirik. Ez da itzakirik. Sartakinen, enleiken ogisa. Hori da. Eta labea baldin badukazu eta sartainik ez, lasai labean egitea ere badagoela. Orduan, benetan, oso erraza da, osaiak oso gutxi dauzka eta azkar egingo du. Urrepela, azukrea eta legami freskoa nasiko ditugu eta irinari gatza gehitu, oliba olioa, esnea eta nahasten hasiko gara. Legamia gehitu, landu ingo dugu eta olako koipestutako gopor batean utziko dugu bere volumena handitu arte. Atera, taloak egingo ditugu, bigarren altzaldi bate ematen dutenean, sartai batean egingo ditugu 6 minutu alde bakoitzetik gutxi gora behera, eta gero hau, zerbitzatzeko onena, oliba olio on bat badaukagula, eta gero, zer bustitzeko lan, ni olioarekin bakarrik. Hau, Jordanian olako agenda olio ona. Urdai azpikuekin behetzan txartuko gaz. Bai, baina badaukazu? Ez daukat. Telefonoa bai eta eskatzeko aukerarik? Telefonoa urrin daukat, baina, bada hau eskatzeko aukeria, ze gaur egun urdai azpikua, gaur egun normala itxen gatu, urdai azpikua online eskatzea da olako internetetik erostia. Baina, oindala urtetxo batzuk, etzan esaguna internetetik eskatzea edo jendia esan fidatzen, orduan, bi pertsonek sortu zabien Iberikomio, deitzen da nolako webgune bat, eske bai, manikomio betzada. Ez eukaten nino horre laguntzeko izen kontuetan, ez? Hori da. Beraz, Iberikomion saltzen da urdai azpikua, eta daukie munduko salmentetan 112. Webune horretatik ataratzen dela. 112, beraiek eta bate? Bai. Ostra, hori, astakeri bat izan bada. Astakeri bada eta pila bada. Nik pentsatut gaur egun igual, kompetentzia haundixagoa aukiko dauiela, ez azkenian baina, zubakizu Patri zerbaitetan lehena izatea oso garrantzitsua da. Zenbat ideia daude hortik, zenbat rock taldero, baina horre jote dutena oso simplea da. Baina beraiek izan ziren lehenengoak, ez? Ideia horrekin, da orduan. Eta horregatik hor dauz. Hori hori. Jakin, ideia momentuan, eta zuk esan duzuna, hasieran batzuk erotzat hartuko zituzten, eta egia da, lehen gare batean beldur pixkat ematen ziola jendeari internetetik erostea, baina gaur egun zerbait niko ohikoa esan dezagun bihurtu dela. Eta zuek, etxetik ze pentsatzen dozu, ez? Etorkizuna dela internetetik erostea, ze azkenian honek gure herrixaketa aldatzen ditu pila bat, ez? Era bat. Lehen, gu egon ginen berbetan, ez? Zeni, are eta Romoko auzuan bizinaz getxon, eta azkenian, ez da huixa dendarik kalien, ze jendia joeten zan, zentro komerzialera, ez? Eta hor gainera guk kotxien 3 minututara daukau, eta orduan, lekuko dendak eta horrek, galdu indie. Eta ontsa internetekin eta pasatzen da, badauz, erdigune batzuk eta ondiokan badauela merkataritza, baina internetekin hori gutxinaka beheizten dabil, orduan,
bueno, etorkizunera begira ez dakize pasauko da, baina hor badago refleksio bat, ez? Nik enoa esaten ez dudanik erosten internetetik, eta egia da erosten dudanean bakarrik izaten da osagai arraroren batero bilatzen badola. Behar badu zerbait errezeta berezi baterako ero ez dakin nungoa, olakoa erosi izan du. Bestela ez daukat egia esan ohiturarik eskatzeko, eta lehen oso mesfidatian nintzen olako hortan, ez? Nola, gero egia da, egin dudanean inungo arazorik ez, baina beti zerbait berezia danan, espezien bat, ero zerbait osagaien bat, hemen normalean ez duguna aurkitzen. Hemen, errezetara bueltatuz, indudana da, irinean sumenditxo bat, bertan bota dut gatza, gero bota dut esnea, olioa, orain, pixkat nazi, eta gero gehituko diogu oin, gure legami freskoa, azukrea, eta ura. Bai, azukre koiarakara txiki bat dauka. Azukreanik pizza oreari eta botatzen dio. Gutxi, baina egia da, legamiak eskartu egiten du. Legamiak azukrea gustatzen dizkio. Azukrea jatia eta... Bai. bueno, horregatik itxen dugu orduan. Bueno, hau, landu ingo dugu inolan, hasieran itxaskorra gongo da, baina landu ala, ikusiko zue, pixkanaka nola jungo da askatzen, eta hemen, ez da beste misterioik. Olako robot, olako gailu bat baldin baukazue, ogia eta iteko horiek ere beltzen dienak, horrekin erraz ingo duzue, 5-6 minutuan, eta ni bezala egiten baduzue, hasieran holan geratzen da. Itxaskor, baina gero gutxinaka. Bai. Oin, jarriko du hemen, eta ni lanean, eta Patrik kontu kontari. Bai, baina galdera bat egin bihotzu. Aragi bolea honek, denda horretan, bakitzu lauleta dauzkala denda horrek. Bai. Lehena eta bigarrena, die bere izena eta abizenan lehenengo letrak. Sortu zuenan tipoan? Sortu zuenan letrak. Gero, hirugarrena da bere etxeko letria, bere etxiak izen bat saukan, eta laugarrena da bere sorterrixan letria. Orduan, nirea izango zen... Dana gaina konsonantiak dugu jasuri. Si? Euba? Gero zer izan gara, etxea? Etxea. Zite, bai, zite... Zite, holan? Ez. Zigor Iturrieta, zure etxea? Zite. Claro, hori. Zigor Iturrieta, turbinakoa, gu gara turbinakoek, eta eubako turbina, zite. Zite, haizu. Zite, kontuz, hori izena ez da txerra. Ez que nire izango zen, P, V, gero, kalian izena izan biko zen, T-ekin azten dana, talai eta kalea, eta, gero, zera, G, getxo, P, V, ez dakit, ez. Patri, parkatu. Suediako emoten do. Izan beharko zen zurea. Arrasatekoa. Hombre, Patri, horren ikustu jarri zuela, non jaio zan, bera? PVB bai, ez dakit holan pronunziauko dan. Ez da oso izen erakargo izango, zitekin geratzen gara. Nik uste dut, tipo honek jarri zuela izen hori, lehenko eta behin ezalako, zentzu pixka bat zeukan, nahiz eta garai hartan agian izango zen, inungo buru esan kezuen izango, baina, gaur egun... Bakizu nola izan tipo hau lanian, hor bere dendan? Nola? Hasieran atala zitxun, batxierguain zauenian da 18 urtekin, nota superonak eskolan. Eta orduan, bera itxak emonsotzan, ekainan bukatu zarenean, paga bat. Bai? Eta paga horrekin, montozen horako enpresia. Bai? Bai, hasieran, zizan gauza holan, normaltxuak erosten, boligrafuak, sobriak, kuadernuak eta horin, eta hori hasizan, saltzen. Gero, 4 urte berandu, altzarixak saltzen, eta urrengo urtean, inzaren horako katalogo bat, eta holan hasizan. Ostra! Bere, holan, gutxinaka, eta hori, aprobetxatzen gurasuen paga. Ja, beste hori ez. Ontsa egongo di, selektidadian gure ikusentzulien, semeala bat eta asko, beraz, horrek, igual, kalimotxuen gaztauko daue, baina... Esan izan paga, Patri. Danak aprobatu zituelako, niri pagarek esiaten ematen, ze beti uste nuen ematen matirailerako. Eman basiaten paga, agian ni ere, zite izango beno, horren besa, baina.
Hori pasatzen zen, ikastolan eta nik gogoratzen az, nire klaseko jende asko, imote sotzala bebai, paga bat, edo lan, nota onak ataratzeagatik, edo dana gainditzeagatik. Eta nik nira bai baino gehiagotan, jo, ama, ez dakin hori eman dutzi paga, hau gainditzearen, eta esatu ez da nira amak. Hori zure lana da, nik ez dutzute emon golan, hori zuk inbiosuna da, basikoa. Horren, inoiz, ez nagoen. Bueno, nik hemen inberdo dana da, oin, ikusten zu, pixkanaka, ja? Bai. Badoa askatzen, hemen ingo diot, gero hori, koipestatu ingo dugu, eta horako film plastikoarekin bildu, eta pare bat orduan ero, listo gongo da. Gero torriko gara, opilak egin, eta harrituko du. Oingoa, bai ez? Hasitakoa. Oin ingo duna pixkat landu, eta sartai batean, holako opiltxoak egitea jungo gara. Sartaia, holan, olixo barek. Olixo bare. Bai, holako bolak hartuko ditugu. Bai? Irin pixka bat, eta gure taloa moduan. Beraz, honek ez dutzi olixorik botatzen, eta gero, sartakinetik ataratzen danean, botatzen dutzi, ze batzuk, nik ikusi dut ekialde hurbilan, ez dakit Turkiako honek dien edo ez, baina batzuk itzen dagoelako, hori, olixoa, berakatza eta perrexila edo, eta gero, ja, sartakinetik edo labetik kanpo daunean, margotu itzen dabe olixo horrekin. Bai, hori beste da, uste dut hau, bere hortan bakarrik, eta bere zoi, honena izango zen horrela, hartu eta berriro utzi altzatzen, baina ia hor, denbora kontua da. Nahiko altzauta daue bai, Bai, baina bigarren puztu egiten dira benetan, Bai. Oin jungo gara, horrela, eta hau, egia da, gu kanpinetan da, labega bete ibiltzen garen ontzako, aukera hona da. Hau, daukat, lagun bat oin junber dela agian horra, frantziera hor kanpin bat hor dabil, bai ez, da peretzako ideia moduan, hor pareska da hona, bestalean. Han dauzen ogixekin be? Bai, baina hau norberak injako etxen. Zu imaginatu hau egiten zu? Ondartzan aprobetxa huebu da pasaten da, hori, okindegi batera, ogila erosita. Bitali, zuk imaginatu, zuan, kanpinan hau egiten, eta danak zuri begira ongo zen, zeago baziloiak edatzen dan. Hori da, kriston planada. Hori bai. Bueno, honek oin behar du, horrela, lau bat minutu alde batetik, gero buelta emango diogu, eta honetzako honena, Patri esan, oliba olio gordin bat, eta txof, eta hor bustitzen joan. Hemen ikusi, Badoa pixanaka, zu ertainean, eta jolasten joango gara. Baina guztiko gora bera, hoxe, lau, 5 bat minutu alde bakoitzetik, sekontutan izan barrutik, egin behar dela. Zeina dago zua hemen. Oso goxua. Oso goxua. Hemen dago zue gure ogia. Eta ingo gana da, hoxe, txorroto egon bat hemen. Bai ez, holan aldamenean. Katz pixka bat. Horrela egiten da, nobeto. Hola nobeto, ez? Altza, erakutzi? Hau erakutzi gara. Hemen dago zue, gure batlama, ogia, sartaian, egin da, Patri berorrentzako hau. Ta nira mama beti esatea ben, ogixe beru ez da janbier. Bai, errazoi euken, baina denporaik ez da benean. Bueno, nigu guxa holan berotxo guztuan gate. Bai, baina ez da hona osasunen dako. Baina harimantzako oso goxua. Eta hori ondo izatea ere garrantzitsua da. Eta guk horrela daukagu, zuek horre egon da. Bihar hor espero zaituztegu berriro ere. Bihar arte.